Hiru gauza aipatu nahi nituzke. Bat da, Quebec eta Euskal Herrian arteko ezberdintasunak, Quebec eta Euskal Herrian arteko berdintasunak, eta zer irakaspen atera ditzazkegun Euskal Herrian Quebecetik. Ezberdintasunak bi herrien artean nabari dira. Alde batetik, gehiengo handiak Quebectarrak elebakarrak dira. Frantsesdun elebakarrak. Aldiz, Euskal Herrian, euskaldun guztiak dira elebidunak. Beste ezberdintasun bat hau da, han hizkuntza eta kultura transmisioa familiaren bitartez egiten da, zeren eta gehiengo handiaren ama hizkuntza baita frantsesa. Salbu etorkinetzat. Aldiz hemen transmisioa eskolaren bitartez egiten da, familiaren bitartez baino gehiago. Hirugarren ezberdintasun bat bada, han Quebeceri naziotasun kulturala eta naziotasun zibikoa onartzen diotela burujabetza ez osoki. Aldiz hemen ez dikute ez naziotasuna, ez burujabetza onartzen. Berdintasunak ere badira, bien artean. Eta berdintasun nabaria da bi herrietako hizkuntzak minorizatuak direla. Minorizatuak ez Quebecen, maiorian baita daude frantsesdunak, baina Quebec oso, Kanada oso hartzen bali bada eta Ipar Amerikako hartzen bali badira. Beste berdintasuna hau da, demografia naturala ahulduz doala, beraz immigrazioa beharrezkoa dela. Eta immigrazioak sortzen ditu integrazio problemak. Beste berdintasun bat ere da, bi herrietako diaspora. Quebeceko kultura frankofonia osoan oinarritua da. Guk ere badugu gure diaspora, atik ez dakit harremanak biziki ugari direnez Euskal Herria eta diasporaren artean. Orain, ze erakaspen atera dezakegun Quebecetik bizpahiru aipatuko ditut. Alde batetik, herri nortasunaren kontzientzia baitezpadakoa dela herri hizkuntza eta herri kulturaren zaintzeko eta garatzeko. Beste erakaspen bat hau da, hizkuntz borroka eta kultura borroka etengabekoak direla. Gauza batzu irabazten ditugu, beste batzu galtzen, baina importantena da berri jarraitzea. Hirugarren erakaspen bat ikusten dut, nazio kulturala, nazio zibikoa, burujabetza, horiek guztiak logika berean daude. Horrek erran nahi du, borroka guztiak, elkarrekin denbora berean ereman behar ditugula. Horrek ez du erran nahi, garapen guztiak egun batean lortuko ditugunik. Adibidez, Quebectarrek badakite hizkuntzari buruz borroka irabazten, baina ez dakizkite erreferendumak irabazten. Importanteena da borroka jarraitzea. Azken irakaspen bat hau da diasporari buruz. Herri hizkuntzak eta herri kulturak nazioartekotu behar dira. Eta hortarako Quebecen badute frankofenia, eta guk baditugu munduan zehar, Kanadan eta Ipar Amerikan eta Hego Amerikan adibidez, ditugun diaspora.
harreman horiek onuragarri izan daitezke guztientzat, hangoentzat eta hemengoentzat.